Gaur jungea despede hon batea, baina justu gure rekorridoako oso gaizki zetorkigunea. Espazio aereo no dexente bat pasau bertan, justu ordu hortan guzkik ematen zon paretak ez zuen uzten espazio hori pasatzen, eta lurrea jo naiz. Orduan 80 kilometro galdu diteu egan mintzizkenak, eta behin baiarako izek harrapauta oso galdi gorra izan da, oso teknikoa. Oso bajo ibilnez buelo danen, aizeanak surfeatzen Alpe d'Huezeaino, eta ja Alpe d'Huezen Barlovento irabazietenen ja 3.500 hartu ditut, eta ja, eman dit, ja, iristeko deusaltzea. Gero ja, fenomeno berria aizea aldegok enun, deusaltzen despegau dunen, ja hartu dut altura, eta aizea aldegok enun, 25-30 batzutan alde, kilometrotxo batzuk alden dual izan geha deusaltzetik.